Tranbian ibiltzea da lagunekin egoten naiz jolasten eta oso dibertigarria da. Nire gustatzen zait nire lagunekin nagoela eta joaten garela oso azkar abuz ikastolara. Eta orduan ez dugu itxaroten hainbeste autobusan bezala. Orain dela urte batzuk ikusi dugu arazoak egozala garraioaren bideragarritasunarekin. Jasankortasun aldetik, bai ekonomikoki eta bai ekologikoki jasangarria zen garraio sistema bat gura genuen. Jaiotzen da pixkatxo bat ikastolaren beharretatik, printzipioz ikastolan garraio batzorde bat dago, eta garraio batzorde horretatik bultzatu eta ikastolarekin batera lan egin da proiektua ahalik eta hoberen aurrera eramateko. Hor eskatzen zaie erabiltzaile eta bai garraio batzordeari lan bat egiteko, ikusteko ia posible den tranbia erabiltzea edo ez. Hasiera batean beldurra geunkan, esan erreza izan ona heltzea, beti gelditzen dira hor segurtasun arazoak egon daiteke esan beldurrak eta bar, baina orain ja garatuta daukagula ikusi dugu oso positiboa izan dela, bai ikasleentzat, bai familientzat, eta honek bermatzen dau pixka bat, hori familia kontziliazio arazoak kontuan hartzea eta garraio sistema askoz ere jasangarriago bat edukitea. Oso garrantzitsua izan da kasu honetan ere Euskotrenen lana eta Euskotrenek ipini dizkigun erraztasun guztiak proiektu hau aurrera atera ahal izateko. Adostu egin ziren ibilbide honetarako ordu batzuk, bai hasieran eta bai goizean eta bai arratsaldean. Gidaria badago adi baita ere, umeak sartzeerako orduan, ateratzerako orduan arazorik ez egoteko. Egia esan orain arte oso ondo funtzionatu dau. Gaur egun 20-30 ume datoze tranbian, goizetan eta arratsaldetan, Kasillatik Abusurainoko bidean, Abusuko begiraleekin datoz, eta badakit, bat familia, orain arte erabiltzaileak, orain gaur egun erabiltzaileak ez diranak, datorren urtera begira ziurrenik proiektu honetan sartuko edo ibilbide honetan sartuko dirala. Nik guraso moduan oso positiboa ikusten dut, alde batetik nik uste sustatu dugula gure seme-alaben autonomia, beste alde batetik gainera bultzatu diegu garraio publikoa erabiltzera eta gainera esango genuke gero luzeetara ere eman behar duten pausua askoz ere naturalagoa dela. Gero hemendik eta urte batzuetara logikona da tranbian etortzea beraien kabuz. Gaur egun oso pozik datoz, oso gustora, gainera egin behar duten ibilbidea laburragoa da. Beraiei ere bizitza pixkat ematen die, tranbian etortzea. Ja ez da betiko egunerokoa, baizik eta orain egunero pixkat ezberdina da. Nago erosago ze nago ikasle berri batzuekin eta horrela ez egiten ditut lagun berri bat. Tranbian nire ustez pixkat erosoagoa da autobusa baino. Zabalagoa delako. Hemen mugitu algarelako eta aldago itxagen lagunekin.